Kaixo denoi, hemen Deprodi atxeizketan, eta, bueno, hemen gera bazkiden hileroko zozketakin, gaurkoan martxoko zozketari dagokiona. Eta, bueno, pixkat ikusten dariko zeate zeuen pantaiatan, parte hartzaileak, guzti hauek dira, hor, hogeita malaugarren azkera, eta lehenengoa lehenena. Eta, bueno, goratzen dizuet berriz ere, sistema aldatu genuela, zozketa egitearena, orain bazkide guztiak automatikoki sartzen dira zozketa eta behin irabazlea ateratzen denean gure orrialdean begiratu dezake ba jolasen lista bat zozketatzen direna. Orduan lista horretatik norbait gustatzen bazaio berarentzat da. Eta ez badauka gustokorik lista horretan, ba bueno, hitz egin eta gustokon batera iritsiko gera. Eta, bueno, bazkietza sistema zein den, etorri berriak zareten entzat, ba, urtean 10 euro ordaintzen dituzu, eta urteko, azteko, bueno, urteko 12 zozketetan, 12 hilabetetako zozketetan daukazu parte hartzea, jolas bat irabazteko. Eta, bueno, naiz eta jolas bat irazi, segi jarraitu ezakezu parte hartzen, eta... Gero beste hainbete abantaia baditu jarriko ditugun zerbitzarietan bip izaera izatea eta bueno, beste zenbait abantaia bidean datoztenak eta oraindik ba ezin ditugunak argitaratu. Eta bueno, beste gabe ba sorteoari zuzketari ekingo diogu, gogoratu beti ezala, zenbakiak bazki guztia sartuta, sari bakarra dago, eta behin botoia emandakoan aukeratuko da irabazlea zein izan den. Bueno, sorte igonen opa dizuet hemendik eta ea ba. Ba, 8. bazkidea da irabazlea, zorionak hemendik. Jarreko gara zurekin kontaktuan. Pasako dizu, ez dakit orrialdean jada jarreta dagoen lista jolasena, ez badala pasatuko dizugu mezuz jolasen zerrenda eta handik bat aukeratu eta bueno, beste hori esan, ba, jarraitz ez galtzeko esperantza ez oraindik hilabete asko daude eta seguru tokatzen zaizuela, azken finean sorte kontua da eta bueno, besterik gabe hemen uzten zaituztet, urrungo zozketa mapirilekoa izango da eta nik usiko gala, ale, aio.